Bizkaiko Foru Aldundiak 1,5 milioi baino gehiago jarri ditu Bizkaiko enpresa txiki eta ertainak nazioartekotzeko laguntzeko, izan ere eskaera kopuru oso altua izan da. Hori dela eta aurten 1,784,000 euro emango zaizkie 70 enpresari. Enpresok 85 proiektu aberaziko dituzte munduko hainbat herrialdetan. Aurten Bizkaian 159 enpresa txiki eta ertainek 254 eskabide aurkeztu dituzte enpresa nazioartekotzeko. Iaz berriz, 85 eskatu zituzten. Enpresa txiki edo ertain bakoitzak 4.000 eurotik 52.000 eurora bitartean jasoko du, atzerrian merkataritza ordezkaritzak irekitzeko edo bere produktuak merkaturatzeko. Imanol Pradales ekonomia sustatzeko diputatuak esan duenez, krisi garaiak aukera garaiak ere badira, eta beraz ezin gara geldik geratu. Enpresak atzerrian zabaldu eta bezero eta merkatu berriak topatu behar dituzte. Horrez gain, Imanol Pradalesek jakinarazi du irailaren 24an Aldundiak eta Merkataritza Ganberak antolatutako enpresa misio berri bat abiaraziko dela. Bizkaiko 30 enpresa txiki eta ertain Brasilera joango dira merkatu Latinoamerikarrean dituzten aukerak aztertzeko.